Gerren arteko garaia. Oso urte gatazkatsuak izan ziren. Errusiako iraultza komunistaren garaipena ematen da, gizartearen aldaketak, krisi ekonomikoa eta faxismoaren jaiotza eta sorrera. Bideo honetan, konkretuki, ikasiko dugu iraultza komunistaren garaipena nola izan zen. Errusiako iraultza 20. mendeko historiako gertaera nagusienetako bat izan zen. Lehen Mundu Gerrak Errusia gizarteari tensio latza jarri zion eta Errusiako tsarraren inperioa amaitu zuen iraultza piztu zuen. Zergatiak. Errusiako egoera politikoa, tsarrak boderea kontrolatzen zuen. Gizarte egoera, biztanle gehienak bizi baldintza gogorrak jasan eta oso soldata txikiak jasotzen zituzten. Egoera ekonomikoa, Errusia oso atzeratua zegoen. Errusiak Lehen Mundu Gerran parte hartu zuen. Data, 1917ko urria, boltxebikeek, komunistak, boderea hartzen dute. Ondorioak, Errusiak gerra uzten du, boltxebikeek bodere guztia beneganatzen dute, dena sobieten esku geratzen da, lehen neurri iraultzaileak hartzen dira, langileek fabrikak kontrolatzen dituzte, eta nekazaritzako propietatea handiak ezabatzen dira. Errusian, 1918 urtean hasi eta 1921 urtean bukatu, boltxebikek irabazi zuten gerra zibila hasten da. Boltxebikek Alderdi Komunista PC izena hartzen dute. Sistema politiko totalitario ezartzen da, ekonomia planifikatuta dago, herrialdeko bizimaila eta industrializazioa handituz. 1922 urtean Sobietar Errepublika Sozialistaren batasuna sortzen da. Iraultzak egindako aldaketak Sobietar ekonomia eta gizartea eraldatu zituen. Errusiako inperio ohiaren gizartea ez zen inoiz bera izan. Leninek gogor zuzendu zuen estatu sobietar berria. Stalin bere ondorengoa diktadura komunistaren eraikuntza amaitu zuen. Estatuak ekonomia zentralitatu zuen eta podere politikoa Alderdi Komunista eta Sobietar gizartea estu kontrolatzen zuen diktaduraren eskuetan geratu zen. Eragin eremuak. Ekialdeko Europan hedatu zen Asia eta Afrikan. Hemen daukagu SESP, hemen mapa honetan da Errepubliken batasuna, eta hemen daukagu herrialde sateliteak, bere kontrolpean zeudenak. Letonia, Lituania, Bielorrusia, Ukraina, Rumania, Bulgaria, Yugoslavia, Hungria, Polonia, República Txeka, Alemania demokratikoa, ziren bestea zen mendebaldekoa, kapitalista hau, zatitxu hau. Alemaniako Republika Demokratikoa. Eta zergatik esaten dugu, hau izango zen, ekialdeko Europa bai, zergatik esaten dugu Asia eta Afrika eragin eremuak izan zirela? Adibidez, Txinan, Ipar Korean, Kanbodian eta Vietnamen hedatu nahian, gerra zibilak eragin zuten eta Estatu Batuen partea izan zen gerra hauetan, eta hemen daukagu gerra hotzaren kontestua, pixka bat, geroago landuko duguna. Bukatzeko, sistema politikoa. Alderdi bakarreko sistema izan zen. Boderea Alderdi Komunistaren esku zegoen. Ez zegoen bodere banaketarik. Ez zegoen askatasun politikoen sistemarik. Jabetza pribaturik ez zegoen. Bankuen eta industriaren estatuko kontrolan zegoen. Eta ekonomia planifikatuta zegoen. Eskerrik asko.